Grafenoa, karbono atomoz osatutako geruza fin bat da, atomo bateko lodiera duena, eta grafeno asko pilatzen baditugu, grafitoa daukagu. Eta nun aurkitu dezakegu grafitoa? Arkatzen puntan adibidez. Grafenoa oso materiale paregabea da dituen propietatei esker azkenean. Eta propietate honiek dira adibidez oso eroale ona dela. Bai bero eroale ona eta bai korronte edo elektrizitate eroale ona. Honek nahi du esatea elektroiak oso azkar mugitzen direla grafenoan. Beste propietate batzuk aipatzeko adibidez malgua dela eta gardena. Azkenean materiale hain meia da, gardena eta malgua dela. Eta bere lodiera da folio bat baino milioi bat aldiz meheagoa da. Aurkitu zen, isolatu zen lehenengo aldiz 2004an, bi zientzilari errusiarrek isolatu zuten Manchesterren, eta horren ondorioz 2010an Nobel saria eman zioten bi zientzilari honek. Eta nola gertatu zen aurkipena? Oso erraza izan zen. Errazago, hori esaten dut nik oin, baina aurkitu zeben, ostiral arratsalde batean, zurrumurrua dio zerela grafito zati bat garbitzen zeluakin. Eta zelua da, etxean erabiltzen dugun zelua, papela pegatzeko, zelo horrekin grafito garbitzen zebizten eta botatzen zeben hori basurara. Eta egun baten, ostiral arratsalde horretan, okerru du jakuen begiratzea ze botatzen zeben. Eta hartu zeben zelo zati hori, eta 10 aldiz edo 100 aldiz pegau soltau, askatzen aurkitu zuten grafeno geruzatxo bat. Grafenoa gaur egun ikerketa egiteko erabiltzen da. Mundu osoko zientzilariek grafeno laginak erosten dituzte, ikerketa egiteko grafenoaren aplikazio ezberdinetan. Baina iragartzen da, etorkizunean grafenoa eguneroko bizitzan aurkituko dugula. Adibidez, pantaila malguetan, telebistako pantaila malguetan, edo telefono mugikorren pantailetan, baterietan ere bai, kotxe elektrikoan, grafenoak bateriak oso azkar kargatzea realitate bihurtuko du. Hortaz aparte elektronikan ere ikusiko dugu, adibidez dispositibo elektroniko batzuetan, oso zehatz batzuetan, eta hau gertatu leike hemendik 5-10 urtetara gutxi gora bera. Eta azkenengo aplikazioa aipatzeko izan leike bonbila oso fin eta malguetan ikusiko dugu. Grafenoa industrialki bi metodo ezberdinen arabera ekoiztu leike. Lehenengo metodoan metanoa sartzen dugu erreaktore batean eta temperatura altuetan metanoko atomoak, karbonoa eta hidrogenoa, banandu egiten dira eta karbono atomoak metatu egiten dira kobrearen gainean adibidez. Eta gero aplikazioaren arabera, grafeno geruza hori pasatu leike beste sustrato batzuetara, adibidez silizio sustrato batera. Bigarren ekoizpen metodoan, grafenoa grafitotik lortzen dugu, dakizuen bezala grafitoak grafeno geruza pilo bat ditu, eta energiaren bidez, energia asko ematen badiogu, geruza honek banandu egiten dira, eta grafenoa lortzen dugu, bai hauts moduan, edo dispertsio batean, uretan adibidez. Eta gero aplikazioaren arabera, bi forma hauek erabili egiten dira, edo bat edo bestea.